Bueno, guntza taldea geha, eta, bueno, emendikan eskari gine dizuegu, ba, berria lagun izan zaitezten, egunkari nazien hau badalako, euskara gutxan dagoen egunkari badalako, eta orduan, ba, denun artean lagundu diezai egun, eta batez ere, ba, heldu baino batez ere gaztei, ba, jarri dezaten berria, bai, sare eta paperean edo, bueno, mugik horrean edo aldar modun, jarri dezatela, berria lagun izan daitezela, eta behain ekarpena egin dezatela berria laguntzeko, eta gure partetik, gure ekarpena egiten dugu eta ondorioz otsailak 24-25an Luma gure proiektu berria salgai egongo da berriarekin batea eta hartaz ba eros ezazue eta bueno lagunduko diozue berriari eta baita aspanogiri ere. Eskerrik asko.